Hipotekek kaltetutako plataformak artzapezpikutzak etxetik famili bat bota nahi duela salatu du. Maiatzean eta ekainean Iruñako katedraleko klaustroaren zaharberritze lanetara egingo diren bisitak gidatuetarako izen emateko epea ireki da. Ogasunak internet zelatatuko du aitortu gabeko jarduera ekonomikoak detektatzeko. Labrit eremuan igande goizaldean gertatutako eraso homofoboa ikertzen ari da udaltzaingoa. Psikiatria psikologiako 1800 profesional eraso sexuala abusutzat hartzearen kontra azaldu dira. Iruñako Ganbera abesbatza jasoko du 2018ko Bianako printzesaria. Artzapezpikutzak etxetik famili bat bota nahi duela salatu du hipotekek kaltetutako plataformak. Pilar bere alaba eta bere biloba bizi dira etxe bizitza horretan. Artzapezpikutzak bota egin nahi dituela salatzen ari da hipotekek kaltetutakoen plataformak. Halakorik ez dutela onartuko diote eta mobilizazioak deitu dituzte maiatzaren 9. Ondorioz, bertze etxe kaleratze bat gerta daiteke maiatzaren 9. Hipotekek kalteturikoen plataformak salatu du. Pilar bere alaba eta bere biloba bizi diren etxetik bota nahi dituela artzapezpikutzak. Halakorik onartu ez eta etxe kaleratze gertatu daiteken egunean mobilizatzera deitu dute. Arratsaldeko 8 elkartaratze eginen dute artzapezpikutzaren parean Santa Maria la Real kaleko lehen zenbakian. Iruñako katedraleko klaustroa zaharberritzeko lanen inguruan otsailean, martxoan eta apirilean sortutako ikusmin handiaren harira, kulturako zuzendaritza nagusiak maiatzerako eta ekainerako izen emateko epea zabaldu du. Zehazkiago esanda, bisitan igande hauetan egingo dira, maiatzaren 6, 13, 20 eta 27, ekainaren 3, 10, 17 eta 24 eta uztailaren 1. Izen emateko naiz eguna eta ordua aukeratzeko tramitea online bidez egin daiteke. Informazio guztia Nafarroko Ondare Historikoaren Konserbaziorako Fundazioaren webgunean eta Kulturako Zuzendaritza Nagusiaren webgunean eskura daiteke. Bisitak debalde dira eta ondoko 3 ordutegi hauetan egiten dira, 10, 11 eta eguerdiko 12. Ordubete inguruko iraupena dute, bisitariek 14 urtetik goitikoak izan behar dute, mugitzeko arazori gabe eta oinetako eroso eta lauak erabili behar dituzte. Ibilbidea lanetako aldamiotan zehar egiten baita. Bisita hauek 2017ko ekainean hasi ziren eta handikonat 1400 persona inguruk gertutik ezagutu ahal izan dituzte bertan egiten ari diren lanak. Parekorik ez duten aparteko begiralekuetara iristeaz gain. Bisitan zuzenean ikus daitezke klaustroaren osagai estruktural eta apaingarriei eragiten dieten arazoak eta patologiak, baita kasu bakoitzean aplikatutako konponbideak ere. Ohiko bisitetan ezin ikus daitezken xehetasunez gozatzeko aukera ematen du. Gainera, lanek aurrera eginala, ikuspegiak berritu eta interesguneak aldatuz joaten dira. Une honetan kanpoaldeko aldamioak hegoaldeko eta ekialdeko fatxadetan zehar edatuta, ikustegia erdialdeko angeluan dutela, trazerian, muturretako eskultura bikainak eta hoiei dagozkien patologiak eta zaharberritze premiak zuzenean ikusteko aukera erraztuz. Gauza bera gertatzen da multzoan dauden konplexutasun eta apaingarritasun goreneko alde hauetako saigai apaingarriekin. 2018ko lehen iruilekoan egindako bisitek ekialde eta hegoaldeko kanpoko aldamioak zeharkatu dituzte, barnealdean ez da aldamio finkorik ezarri fase honetan eta ondorioz oso osorik ikus daitezke ate ederra eta galeria hauetako gainerako elementu eskultoriko eta piktoriko guztiak. Katedraleko klaustroa eraberritzeko lanak Nafarroko gobernuak Iruñako eta Tuterako artzapezpikutzak, La Caixa gizarte ekintzak eta Nafarroko Kutxa Fundazioak 2016ko maiatzaren 31an sinatu zuten lankidetza hitzarmenaren ondorioz mamitzen ari dira.
Akordio horretan lanak hainbat eta batan egitea adostu zen, 2016tik 2020 bitartean. 3.800.000 euro inguruko aurrekontuarekin, lanak ezagutzera emateko proiektua barne hartuta. Bestetik, proiektuen idazketa eta lanen zuzendaritza kulturako zuzendaritza nagusiko ondare historikoaren zerbitzuko teknikarien ardura izanen da. Zerga kontrolerako 2018rako plan berriarekin ogasunaren ikuskaritzaren eraginkortasuna hobetzea espero du, bildutako informazioaren hazkunde nabarmenari esker. Nafarroko zerga ogasunak balizko iruzurrak ikertuko ditu ekonomia digitaleko negozio eredu berrietan. Horixe da zerga kontrolerako 2018ko planaren berritasuneko bat, baina horrekin batera, lehentasunezkotzat jo du alokairu turistikoak jai ekitaldietarako esparruen errentamendua, enzierroak ikusteko balkoia kasu, eta kontraturi gabeko epeluzeko alokairuak ikertzea. Erakunde autonomoak aurten egingo dituen ikerketa lanen barne, arreta berezia jarriko die sentiberatasun bereziko sektorei, ala nola, ibilgailuen salerosketari, igizenin, transmisioei zuzenbide arloko profesionalei, osasun zerbitzuei eta zergak modulo sistemaren bitartez ordaintzen dituzten zergadunei, batez ere, nekazariei eta ostalariei. Ogasunak aitortu duenez, paradisu fiskalen erabilerak ikuskaritza lanak areagozten ditu. Horregatik aurten ikerketa gaitasuna hobetzeko CRS DAC 2 sistemaren erabilera areagotuko du, kontu ireki buruzko informazioa ematera behartuta dauden lurraldeen kopurua bikoiztuz. Hori dela eta 289 zenbakidun informazio eredu berri abiarazi da lurralde hoietan lortutako errenta voluntarioko aitortu alitzateko. Ikerketaz gain, ogasunaren ikerketa lanak hainbat bidetatik lortutako informazioaren ekarketa ere kontrolatuko du ardatz. 2018rako datu gehiago biltzea espero da bereziki informazioaren bat-bateko horniketa, sistemaren finkapenaz eta beste zerga ogasunekiko koordinazioaren hobekuntzaz. Horrela, bezaren kudeaketa hobetu eta zerga honekin egindako iruzurrak saihestuko dira. Nafarroko zerga ogasunaren jardueran lehentasunak ezartzea da zerga kontrolerako 2018ko planaren xedea, helburuak finkatuz eta betetze mailari buruzko adierazleak ezarriz. Jarraitu beharreko hildoak iruzur fiskalaren aurka borrokatzeko planean eta berrikitan argitaratu diren 2016 eta 2017 ekitaldietako memorietan bildutako aurreko planen emaitzetan zehaztuta daude. Ikuskaritzaz gain planak berariazko ekintzak zehaztu ditu beste 3 esparru hauetan, prebentzioak zerga bilketan eta beste erakundekiko lankidetzan. Prebentzio arloko lanen artean ogasunak bulego virtuala sustatu eta edatzeari ekingo dio zerga obligazioak borondatez betetzea erraisteko. Gainera, planak gogoratu du aurten abiarazi den jakinarazpen elektronikoaren bitartez, jakinarazpenen erdiak baino gehiago ez direla ohiko postaz bidaliko. Esparru horretan ere, garrantzi handikoak dira herritarrak hezteko eta kontzientziatzeko ekimenak. Zehazkiago esan da, ogasunak divulgazio material berriak landuko ditu 2018an, hezkuntza departamentuarekin batera. Bestetik, kontzientziazio soziala bultzatzen jarraituko du, iruzurraren aurkako borroka jarrera xumeetan isla dadin. Adibidez, erosketa tiketa eskatzean izan ere bete behar honek ez betetzen maila handia du, aurreko kontrol planetan egiaztatu ahal izan denez. Zerga bilketari dagokionez ogasunak funtsezkotzat jo du arlo honetan egindako lana ikerketen zehaztutako zorren kobrantza eraginkorra ahalbidetzen duen neurrian. 2018an kudeaketa arloko programa informatikoak hobetu eta ordainketak zatikatzeko prozesuak arintzen jarraituko da. Sistema berrien bitartez eta beste administrazioekiko lankidetzari esker lortutako informazio emariaren hazkundearen ondorioz. Esparru honetan ere hobekuntzak egitea espero da, konplexotasun eta larritasun handiagoko kasuei arreta berezia jarriz.
Igande goizaldean 3 gizasemek jasandako eraso homofoboa ikertzen ari da Iruñako udaltzaingoa. Momentuz 2 lagun izan dira identifikatuak eta ikertuak izaten ari dira. Juan de Labrit kaleko ostatu batean goizeko bortzak aldera polizien presentzia eskatu zen. Foruzainek iritsi zirenean ustezko erasotzaileak ez zeuden, baina bertan zeuden gizasemek erasoak salatu zituzten. Batez ere aurpegian eta buruan jaso zituzten kolpeak eta mediku txostenak horrela egiaztatzen du. Orientazio sexualak eragin duela erasoa salatu zuten gizasemek. Une honetan foruzaingoa gertaera ikertzen ari da. Osasun mentaleko profesionalek sinisten dizute goiburuarekin testu bateratua sinatu dute psikologian eta psikiatrian adituak diren profesionalek. 2016ko Sanferminetako bortxaketa izan zela eta sententzia errefusatzen dutela nabarmendu dute. Sententzia zeharo errefusatzen dugu psikologian eta psikiatrian profesional garenok. Hitz horiekin ekin diote 1800 profesionalek baino gehiagok eskutitz bateratuari. Trauma egoeretan tratu txarrak pairatu dituztenekin tratamentu psikoterapeutikoa eskaintzen dutena, abusu sexualetan abandonu kasuetan, personekin lan egiten dutenak edota sexologian, generoan eta indarkeria matxistan adituak diren personak sinatu dute agiria. Alde batetik, Sanferminetako talde bortxaketaren kasuan informazio zientifikoa eman dute agiri horretan, eta bestetik hausnarketa bat egin dute sistema patriarkatuak gizartean duen eraginaz eta ondorioz, batez ere emakumeengan eta haurrengan, baina batez ere halako erabakiek zer nolako kalteak eragiten aldioten gizarte osoari. Lehen puntuari dagokionez profesional hauek zera nabarmendu dute. Borgesen teoria polibagal izenekoaren arabera, norbaitek bere burua mehatxatuta sentitzen badu, heriotza ere izan litekenaren aurrean edota lesio larriak eragiten aldizkionaren aurrean, zein sexu erakso baten aurrean, ohikoa da erantzuna inmobilizazioa izatea, ihes egiteko aukerarik ez dagoenean. Hori da gizakion nerbio sistemak duen erreakziorako modu azkarra bizirik iraun eta inpaktua ahalik eta txikiena izateko. Teoria hori zientifikoki frogatua dago eta profesional askoren babesa ere badu. Bestea beste, Stephen Forges, Daniel Siegel, Pat Ogden eta Bessel van der Kolk. Hori alde batetik, bestetik aipatzen duten agiria, sententzia jaso zuenaren harira emakumeak ez zuela erresistentziari jarri eta bizitako hartatik berehala bizimolde arruntera itzuli zela. Zera diote, emakumeak egoera hura gainditzeko izan duen ahalmena babestu beharko litzatekela eta ez kritikatu edo bere gain zaintza jartzea. Egindako horrek alegia zaintza jartzea eta erresistentzia gutxi erabili zuela esatea emakumea gehiago erasotzea eta berriz ere traumatizatzea dakarrelako. Bigarren puntuari dagokionez norberaren errealitatearen interpretazioa norberak dituen buruko filtro eta emozioak gidatzen dituztela, baina baita norberaren kulturak, lotura afektiboek edota bizi esperientziak ere. Hala gizartean denon ardura da profesionaltasunez jardutea, objektibotasunez eta etikarekin ere bai. Indarkeria egoerak zalantzan jarri gabe edota jaietako iskanbila batekin nahastu gabe. Izan ere indarkeria pairatzen duten herritarrak kasu honetan emakumeak erakutsi behar du ez zuela sexu erlaziorik izan nahi eta horrek erasoa pairatu duena biktimizatzea baino ez du lortzen. 2 puntu horiek azalduta halako kasuek beharrezkoa dute aholkularitza profesionala izatean, bai justizia arloari dagokionez zein segurtasun alorrari edota kasu hauetan lanean aritzen diren tekniko guztiena, beti ere genero ikuspegi bat txertatuta. Azkenik gehitu dutena agiri horren psikologia eta psikiatria dituek zera da, beharrezkoa dela prebentzioan lan egitea, haur direnetik hezkuntza sexuala ez patriarkala eskainiz, genero ikuspegiarekin, transversala eta estrukturala, eskubideak betetzera bideratua eta sexualitatea ez dezatela indarkeriarekin nahasi. Maskulinitate mota desberdinak garatzeko aukera ematea eta emakumeenganako errespetua lantzea.
baita tratu onaren promozio egitea ere. Goizean lanbroa zerua tarteka lainotxo agertuko da erdi mailako laino eta goi lainoekin. Goizean lainoak ugaritu egingo dira zerua lainotxu edo oso lainotxu gelditu arte. Eguerditik aurrera euri txiki egingo du eta egunaren amaieran baliteke zenbait tokitan ertaina izatea. Ego mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Eguerdi aldean mendebal ipar mendebaldera aldatuko da. Temperatura maksimoak nahiko igoko dira. Ostegunean zerua lainotxu edo oso lainotxu egongo da, prezipitazio txiki egingo du. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogor batzukin. Temperatura minimoak gutxi igo eta maksimoak nahiko jaitsiko dira. Hipotekek kaltetutako plataformak hartzapezpikutzak etxetik famili bat bota nahi duela salatu du. Maiatzean eta ekainean Iruñako katedraleko klaustroaren zaharberritze lanetara egingo diren bisita gidatuetarako izen emateko epea ireki da. Ogasunak internet zelatatuko du aitortu gabeko jarduera ekonomikoak detektatzeko. Labrit eremuan igande goizaldean gertatutako eraso homofoboa ikertzen ari da udaltzaingoa. Psikiatria psikologiako 1800 profesional eraso sexuala abusutzat hartzearen kontra azaldu dira. Iruñako Ganbera abesbatza jasoko du 2018ko Bianako printzesaria. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.